Bazenekien genetikoki klonatutako lehen ugaztuna ardi bat izan zela? Bai, egia da, Dolly ardia izan zen. Bideoa pare bat zatitan banatuko dugu. Alde batetik Dolly ardiaren inguruan hitz egingo dugu. Bestetik aldiz, klonazio hau nola gertatu zen azalduko dugu. Az gaitezen beraz. 1986 urtean jaio zen Dolly, urte honetako uztailaren 5ean. Ez zen lehen ardi klonatua izan, egon baitziren zelula embriologikoen bidez klonatutako hainbat ardi bera baino lehenago. Baina Dolly ardia garrantzitsuna izan zen zelula mamaria bat kultibatu ondoren klonatutako lehen ugaztuna izan zelako. Edinburgoko Roslin Institutuko Ian Wilmut eta Keith Campbell izan ziren esperimentua burutu zuten zientzialarietako batzuk. Lehen aipatutako ardi zelulen enbrioien nukleoekin lortutako bi ardiak meran eta morak izan ziren. Eta hauen aurkezpena Campbellek egin zuen Nature aldizkarian argitaratu zuen lanean. Hainbat ardi izan ziren bioteknologian garrantzitsuak. Trazi, meran, morak, boni, poli, moli, baina gu Dolly ardian zentratuko gara. Dorset finlandesa arrazako ardiemean. Dollyren jaiotzak fikzio hutsa zela ematen zuen errealitate bihurtu zen arte. Baina berri gizartean hainbat duda planteatzera eragin zuen. Gizaki ere klonatu daiteke, zein ondorio izango lituzke gizabanakoarentzako eta non dago etika eta zientzien arteko muga? Dolly gizakiak klonatutako lehen ugaztuna izan bazen ere, naturak ere bere lana betetzen du klonazioaren arloan. Bestela, nola evoluzionatuko zuten animaliek eta landareek? Aldakuntza eta mutazio genetikoak beti egon dira oso presente naturan. Adibidez, sexu galketa, hurrengo belaunaldian ausazko aldakuntza genetikoak sortzen dituena. Edo bakterioak, bi bakterio zelula zehatzetan zatituak klonatzen direnak. Dollyk institutuan pasa zuen bizitza osoa. 6 arkume izan zituen. Bonnie, Sally, Rosie, Lucy, Darcy eta Cotton. Hainbat arazo izan zituen ibiltzeko. Horregatik, antiinflamatorioak hartzen zituen. Ardi gehienak 12 urte bizi dira, baina Dolly 6 urte terdi besterik ez. 2003ko otsailaren 14ean akabatu egin zuten Dolly. Ordurako birika gaixotu eta artritisa garatu zuelako. Postmortem ikerketa egin ziotenean, ondorioztatu zuten biriketako minbizia zuela. Baina utz dezagun historia eta ez gaitezen genetikarekin. Zelula heldu batetik animalien klonazioa asko zailagoa da zelula enbrio batetik egitea baino. Beraz, Eskoziako Roslin Institutuko ikertzaileek Dolly sortu zutenean 277 saiakeraren ostean mundu osoko albiste izugarria izan zen. Baina nola burutu zutena? Zelula baten nukleoa kentzea izan zen lehenengo zeregina. Zientzialariek ardi heldu baten zelula bat hartu eta zelula horri nukleoa kendu zioten. Nukleoa zelularen erdigunea da, informazio genetiko guztia baitauka. Nukleorik gabeko obuloa lortzea izan zen hurrengo pausua. Hau egin ahal izateko, beste ardi bati obulu bat hartu eta bere nukleoa kendu zioten. Horrek obuloa jatorrizko ardiaren informazio genetikorik gabe utzi zuen. Zelula emaiaren nukleoa txertatu zuten gerora. Ardi helduaren zelularen nukleoa, klonatu nahi zenarena, nukleorik gabeko obulu zelulan sartu zuten. Horrela, obulu honek ardi emaiaren material genetiko osoa zuen. Prozesu honi nukleotransferentzia esaten zaio. Gero, zientzialariek obulua naturalki ernaldu izan balitzu bezala zatitzen eta hazten hasteko metodo artifizialen bidez estimulatu zuten. Obulua estimulatzeak naturalki ernaldutako obulua normalean aktibatuko luketen seinalek imitatzea dakar. Ernalketa prozesu naturalean, espermatozoide bat obuluarekin bat egiten denean, aldaketa biokimiko batzuk eragiten ditu obuluan. Zelulen zatiketa eta enbrioen garapenerako prestatzen dutenak. Baina laborategi batean sortu zenez hasierako zelula, ez zeuden espermatozoideak inplikatuak. Beraz, estimulo horiek artifizialki sortu zituzten. Metodo desberdinak daude hau egiteko, baina ohikoenak deskarga elektriko txiki bat edo kimikoak erabiltzea da. Obulua arrakastaz aktibatu ondoren zatitzen hasten da, eta enbrioi batean bihurtzen da. Ondoren, enbrioi hau ordezkoma baten umetokian txertatzen da, eta bertan garatzen jarraituko du jaio arte. Ardi ordezko honek haurdunaldia burutu zuen, eta hala Dolly ardia erditu. Horrela, jaiotako ardiak hasierako zelulatik hartutako ardiaren kopia genetiko zehatza zuen. Beraz, ikusi dugu zein garrantzitsua izan zen Dolly ardiaren esperimentua. Genetikaren arloan aurrera pauso handia izan zen. Harrigarria da noraino iritsi daiteken zientzia.